Bermeok eskaintza turistiko zabala eskainiko du Aste Santuan. Gaztelugatxe, prozesioak, itsas ibilbideak, Nordic Walking ibilbideak, arrantzaleen museoa eta bar. Gainera, Bermeoko udalak Gaztelugatxeko ermitan informazio puntua esarriko du eta bisita gidatuak eskainiko ditu doainik apirilaren 13tik 28ra, apirilaren 15ean eta 23an izan ezik. Bermeoko udalak okingo da informazio puntu bat ermitzen, igiritze, eta bertan egongo diez bizitze gidatu batzuk egunero, eguerdiko 12etan, ordu batatan, ordu bizetan, 3etan, 4etan eta 5etan, ordu puntuetan. Esate duteniko bizita gidatuek ermitzen, askok esan dago, zer da bizita gidatu be? Bueno, batez be, eukiko duguna da pertsona bat, 20 minutun zehar edo hablan, azaltuko dauena. Batetik, Gaztelugatxe, eta inguru guzti hori zeitzetan biotopo bat. Zelan dauen horbe bai, Matzitzako. Kontaten dabe bai, Matzitzakoko faruen historize. Matzitzakoko gudaren historiz zatitzu bepe bai. Eta gero, ja, eitzen duguna da berba, Eliziri berari buruz, sinismenak San Juanen buruz ingurun dauzenak, ohiturak, arrantzako itxasontzizik zelako harremanadako Gaztelugatxegaz, orduen, horretan izango da bizitze gidatue. Eta gero zelan ez, bertan okiko dugu bai urek eta holan saltzeko, ze jentia aiagaten delako neku pasata, eta orduen hori izango da eskainiko dugun zerbitzizue, eta bai Gaztelugatxeko puntu honetan egongo da artxibadore bat, non jentik ali izango da ikusi amena saltzen dutzu egun eskaintza guztize, bertan ez bakotzak eruteko beran etzera, bai ale izango da beran telefonun deskarga, edo estantzen bertan, begirada bat omon. Gangoitik gogoratu duenez, aforoa kontrolatzeko eta masifikazioa saiesteko, Gaztelugatxera joateko ezinbestekoa da erreserba egitea. Tiketak eskuratzea doainik da eta internet bidez era erraz batean eskura daitezke. Era berean, Gaztelugatxera autobusez joatea gomendatu du Bego Gangoitik. Izan ere, 4. urtez Bermeotik Gaztelugatxeko San Juanera joateko autobusa egongo da. 2016an eta 2017an autobusa Bermeoko udalak jarri zuen arren, iaz eta aurten Bizkaibusek eskainiko du zerbitzua apirilaren 13tik 28 arte, eta Bermeotik 10etatik 8etara orduro Gaztelugatxera autobusa irtengo da. Era berean, Aste Santuan, Bermeon itsas ibilbideak egiteko aukera izango dute ere Bermeora datozenek, eta besteak beste, Gaztelugatxe bizitatzeko aukera ederra eskaintzen dute itsasoari lotuta dauden turismo aktiboko enpresek. Bestalde, Bego Gangoitik azaldu duenez, Santa Eufemia eta Santa Maria Elizak eta San Francisco Eliza eta bere klaustroa bizitatzeko, arrantzaleen museoa, Tribisburuko nekropoli erromatarra ezagutzeko, eta Aste Santuko prozesioak ikusteko aukera egongo da Aste Santuan. Prozesioak apirilaren 19an, barikuan, goizeko 11etan eta arratsaldeko 6etan izango dira. Horrez gain, arrantzaleen museoan, arrainak Bermeon izena hartu eta izena emon erakusketa izango da eta apirilaren 23tik, 26ra, 11etatik, ordu batetara, umeentzako Paskoa tailerrak izango dira. Askotan, bertokuek ez dakigu zelan daukagu zen 3 Nordic Walking rute markata, Dadiez, 3 aldozuenak topa edo turismo buleguen, plano modure, edo Nordic Walkingeko web horrealdizen aldozuena bilatu zeintut izen tramuek eta zelako dificultadiek eta zenba denpora behar dan eurekitzeko, eta dauz egokitzute edo nontzako. Aldogu egin Nordic Walkingeko bidie 6 kilometrotako edo aldogu egin 25 kilometrotako. Guztire dakuz 50 kilometro inguru, Bermeo inguruen egiteko. Eta gero dakuz, eta hau bai, ni pentsatzen dut interesgarriz dela, azkaniko kurtietan gero eta enpresak izau dakuz, hasi izenak lanien, itzoso inguruen edo turismo aktibo inguru horretan. Orduen, hor daku aukerie, bai kaiakan ibiltzeko, patinetan, itsosora urteteko, eta aurtengo Aste Santurako daku nobedade batelez, dana honek txirrinduek uretakuek, eta egongo diez rute bi, bat errekako rutie eta beste batzengo dana Bermiotik eta Elaintzobera. Waterbike deitzen zoie honek, no? Orduen, da beste eskaintza bat diferentie, bela eskolakuek eskainiko da bina aparte deuren bela eskolako ikastaruek, honek bai pentsate dut omon altzola, beste erakargarritasun bet gure eskaintziri beti be,
itxasonak urteten badaben, zonetarako neiku itxasona bide. Eta gero, ja aspalditzi dakuzen beleruek edo urpeko kirola praktikatzeko, eta bebai, azeri naturakoek, arazo fizikuek daukien pertsonaltzako, dakoien eskaintzie, itzen da bina errestu, leko batzuetara heltzie, bestera batera ostantzien jentik ezin izango leke dagoena aiega lekutara. Esan dezagon, San Juan, Gaztelugatzera, edo eskualdin bebai Atzarreko San Pedrora zuten diez. Eta gero, hau dana, beti da, bizitariz eta kursuneko baso zer eskaini behar dutzagu erosteko. Azken baten hau aktibidade ekonomiko bata. Ez da bakarrik bizitzetu, sinoke erosi. Orduan erosteko, badauku kontserba lantegizek, ordutegizek zapatomekatan eta txaigunetan ez dakoena, bai paskoko hastin igiritze dauzenak, eta hemen kasun konkretoki barroia bepadako beranden txaigunetan bigiritze okingo dauena, orduen baguz gitzigitzike baurreatuten bebai honetan kontuetan, gero daku betiko dendak, geusetzuek edo bertoko produktuek eskulan nahi zuzendutek izadona bustin keramika denda edo elorri arte denda, eta gero gozotegizek. Gozotegizek eta kizuenez bebai Gaztelugatzen kasuen San Juanen oinatzak aspalditzik dako jaintze, bai adibidez atelak bebai, ez dakitzik ikusi bado zuen jatara dau bebai, Gaztelugatzeko erregenuek, eta orduen, ikusten dugu gitzigitzike, bai komertziantipe, ikusten dabila turismo aukera moduen, eta hori da ona, bai bertoko ekonomizentzako, eta bai bizitak egiten datozen antzako. Eta gero tabernai begire, aparte de euren eskaintze betikoe, pintzopotie, ostiraletan egongo dana. Bermeoko turismo arduradunak adierazi duenez, Bermeoko turismo webgunean eskaintza turistiko horren guztiaren berri emango da. Eta bertan, ordutegiak, lekuak, prezioak eta harremanetarako kontaktuak jakinaraziko dira. Horrez gain, Bermeoko turismo bulegoan informazioa jaso ahal izango dute herritarrek eta bisitariek. Gainera, Urdaibai osoko eskaintza turistikoa eskuratu ahal izango da. Izan ere, Bermeo, Mundaka eta Gernikako turismo bulegoek eskaintza turistiko bateratua argitaratu dute. Eskualdeak eskaintzen dituen aukera guztien berri emateko.